Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioan Berriozar bisitatu dugu. Herria hobeki ezagutzeko Asier Zafrarekin bildu gara. Berak gidatuko gaitu. Eta saioa bukatzeko Ane Barkosek Adriana Silvela elkarrizketatu du. Beno, eta gaurkoan gazteratu saioan Berriozarrera hurbildu gara. Bertan Asier Zafrarekin elkartzen gara, gizarte hezkuntza eta gizarte laneko ikasketak dituena. Momentu hauetan lan egiteaz gain doktoretza bat egiten ari dena baita ere. Kaixo Asier. Egunon. Eskerrik asko saiora etortzeagatik. Mila esker zuei. Konta iguzu, non gaude? Gaude Berriozarren, Iruñe herriko herrixka batean, 10.000 biztanle dituenak, eta gazteok 2.000 edo izango gara hemen. Eraten duzu bezala, herrixka bat bezala konsideratzen duzu, ez? Ez da auzo bat. Ez da auzo bat, herria da. Honek jendeek auzo bezala dela uste du? Ez udala dugu, beraz, herria gara. Noski. Populazio aldetik, zenbat eran duzu, ez? 10.000 pertsona inguru? Bai, 10.000 pertsona inguru, gorantzka doa, beraz albiste ona, eta hori, gazteak 2.000 edo izango gara, gutxi gora bera. Vale. Eta herriak berak bizia handia badu kaleetan? Bai. Bereziki normala den bezala, jaiegun berezietan, bizia handia du. Eta gero, astean zehar, elkartzen gara gazteok baitare, bai tabernetan, bai beste espazio batzuetan, eta asteburuetan nola ez baitare, badu. Gazteratu saioan, pixkat gazten, Nafarroako leku ezberdinetako gazten bizimodua ikustea du helburu, eta kasu honetan Berriozarrekoa. Orain bloke ezberdinak landuko ditugu, lehenengoa inguru giroa eta aldaketa klimatikoko blokeari dagokionez, gustatuko litzaiguke jakitea pixkat, ea bertako gazteek nolabaiteko kezkarik edo ze ardura duten inguru giroaren inguruan. Bai, nik uste badugula kezka, ze azkenean bada azkenaldian pilpilean dagoen gai bat denez, hori, kezka dago, eta batez ere gaztegunean lantzen da aldaketa klimatikoaren gaiaren inguruko kezka hau. Gaztegunea bada gazteriaren udal zerbitzua, eta bai, kezka dago eta lantzen da. Eta inguru giroa edo ingurua zaintzaren aldeko inolako mugimendurik badago gazten artean? Hemen Berriozarren talde bezala ez dago, baina bai badagoela Iruñe herrian eta Iruñean, eta bai, hemengo gazteek nik dakidala bai igotzen direla talde horietara batzuk. Bai. Eta bertan gazten artean izaten dira inolako egunerokotasuneko konbertsazioetan aldaketa klimatikoa edo inguru giroaren arazoen inguruko elkarrizketarik? Gutxi daude, baina badira, bai, badira. Bai. Zentzu honetan, Asier, zera zuri pertsonalki gehien kezkatzen dizuna edo arduratzen dizuna gai honen inguruan? Maila lokalean, batez ere zakarra eta olako gaien inguruan. Gaztegunea berriz aipatuko ze duela 3-4 hilabete ekintza bat egin zuten, eta berdegune oso handi bat dena bildu zuten, garbitu zuten, eta ekintza polita izan zen. Eta gero, maila eskala mundialan edo, hori, enpresa handien isuriak edo, hori da nik uste gehien kezkatzen diguna alare. Hori, enpresa handi hauek haien isuriak gelditzen ez baituzte, maila lokalean egiten ditugun esfortzuak, eragin ez da oso handi haute, baina alare oso beharrezkoak dira. Naiz eta enpresa handien isuriak eta mobidabe guztiak ez eten.
gaiaz pixkat aldatzen, herriko haur eta gazteek non egiten dituzte ikasketak? Badugu hemen Berriozarren Aldezarra justo ailegatu baino lehen badago eskola, badela DBH arte, gero DBH-en hemen herrira jaisten dira institutora, eta hemen ez dugu, Berriozarren ez dugu batxilergorik, orduan gazteok joanen dira Iruñerriko beste instituto batzuetara. Eta gero lanbide heziketarik ez dugu hemen, ez da unibertsitaterik, logikamente, baina gero baude Lantxotegi eta badokagu baita ere AEK. Orduan, horren aldetik badugu eskaintza zabala. Euskaraz egiteko aukerarik badago? Bai eskolan, bai institutoan, bai AEK-an, logikamente, bai, badago. Eta hartuena da, bertako ikastetxetan adibidez, eredua, bertako gaztengandik, ereduik hartuena da, edo... Goranzka ez dakit handiena den, baina Goranzka joan da azken urteotan. Beraz, albiste baita ere ona. Eta lan aukeraren aldetik, lan eskaintzarik badago, bertan, gaztentzat? Hemen Berriozarren ez asko. Eskaintza badago nik uste hirugarren sektorean, zerbitzuetan, ostalaritzan eta komertzioan. Baina hortik haratago, ez dakit. Bai, gazteo bai joaten dela bai Iruñerriko beste enpresa eta beste enplegu batzuetara, baita Nafarroan ere. Baina hemen Berriozarren hori, hirugarren sektoretikat. Bueno, alde hon bat ez, Iruñetik gertu bizitzea ere bai. Hori da. Azkenan, Iruñerria hemen bertan dugu, Iruña hemen bertan dugu, beraz. Orain ja bertzegai garrantzitsu batera pasatuko gara, berdintasun genero gizon emakumeen arteko berdintasun gaira. Ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunaren inguruan? Nik uste ikuspegi aurrerakoia dugula. Osea, logikamente garaia aldatu gara, ez da berdin duela 20 urteko egoera sozioekonomikoa, eta orain gaur egun dagoena, ez? Orduan, bai, nik uste ikuspegi aurrerakoia dela. Nik uste feministatzat hartzen dugula burua, naiz eta gizonok esfortzu gehiago egin behar dugun, logika. Zentzunetan, galdera berdina, aldaketa klimatikoarekin bezala, zuen egunerokotasunean, zure lagunekin gelditzen zarenean, bertako Berriozarren, Berriozarretik kanpo, eztabaida honen gai honen inguruko eztabaidak ateratzen dira? Bai, batez ere horrelako albisteak zoritxarrez ateratzen direnean, bai pizten dela hori, gai hontaz hitz egiteko kuriositatea. Eta bai, gaztetxoen artean baita ere, hitz egiten da baita ere, hitz egiten dugu behintzat, eraso sexistetaz, porque oso identifikatuta daukagu zer den eraso sexista bat, baina eraso sexista ez dakit nola esan, oso ikusgarria ez, adibidez hilketa bat, baina ez ditugu hain identifikatuta, adibidez ez dakit, adibidez jartzearren, mutil WhatsApp taldetik jartzen diren txiste matxistak edo horiek ez ditugu hain identifikatuta. Orduan, nik uste gaztetxoen artean bai hitz egiten gaztetxoak, guk gaztetxoei bai hitz egin behar diegula hau gauza hauetaz. Zaindik. Bai, egunerokotasunean adibidez, parranda batean ikusten dituzu egoerak, ez hauera seguru, ez? Zer ari den gertatzen hor, zaila identifikatzea. Berriro ere aldatuko du gaiez, gazte mugimenduak. Herrian gazteak elkartzen zarete? Bai, asko. Eta geroz eta gehiago, ze duela 5-6 urte nik uste kuadrillak baztu dela nola bananduta. Kuadrilla bat bazegoen, kuadrilla bat zen bere kuadrilla eta haiekin erlazionatzen zen. Orain nik uste kuadrilla guztion artean erlazionatzen gaela asko. Bai. Eta kuadrillak adinaren arabera izaten dira edo pixkat... Bai, normalean bai, adinaren arabera eta ikasketak non egin duten arabera. Eta Berriozarren zerekutan gelditzen zarete zure kuadrillarekin adibidez? Nola ez tabernetan, gaztetxean baitare, gero udaran igerilekoan eta herriko plazetan baitare.
eta kirol eremuetan. Erran duzu orduan kuadrien artean geroz eta kontaktu gehiago dagoela, geroz eta kohesionatu ikusten duzula, baina orduan erraten aldugu gazten arteko elkartasuna badagoela. Badago, bai. Eta gazte mugimendu berezirik? Bagaude zenbait eragile politiko gaztetxean sartuta, baita ere badaude talde kulturalak, talde kirolezko taldeak, bai, badaude zenbait eragile. Arlo sozialeko elkarterik badago? Badago, gaztegunean barruan badago gure gunea, bai, badaude. Eta gazte ekitaldi eta egitara ugari daude herrian? Bai, antolatzen ditugu, bai. Ze hori, lehen esan dudana, azkenean jaiegun berezietan, jaiegun bereziak direla eta horiek baliatuz egiten ditugu gure gitarauak, batzuetan gure kabuz, gazteen kabuz eta beste batzuetan herriko eragile ezberdinekin lanean. Eta normalean, ze hizkuntzetan solasten zarete? Hemen Berriozarren gazteleraz, bereziki. Naiz eta euskarazko elkarrizketak gehiago entzuten dian, predominantea edo gaztelera da. Baina hala ere, lehen esan duan, gorantzka doa euskera, adiez nire kuadriako bikide aekan sartu dira. Nik uste euskararen inguruko xarma hori edo badagoela eta bai. Hori pixkat, uste duzu Berriozarren kontua dela, edo Iruña herrian orokorrean ere bai, euskararekiko apreziazio hori hobetzen ari dira orokorrean. Iruña herrian baita ere, nik uste ez dela Berriozarko kasua. Iruña herrian baita ere gorantzka da, euskararen maitasun hori. Eta hemen Berriozarren eskolaz kanpoko ze ekitaldi izaten dituzte aurrek edo ikasleek? Eskolaz, badituzte ekitaldi ze... Kirola, jarduera... Bai, badago kirol eskaintza, badago Berriozarko futbol taldea, badago baita ere mendialdea kirol elkartea, bertan badaudela kirol eskaintza gehiago, badaude talde kulturalak, musika eskola hemen Euskal Herria plazan duguna, badaude. Gero talde kulturalak, badaude baita ere musika taldeak. Eta zure aldetik zer egiten duzu zure aisialdian? Nire aisialdian, bereziki lagunekin egon, haietaz, haien konpainiaz gozatu, eta gaztetxean pixkat mugitu, horrelako gauzak. Ederki, Asier, orain galdeketarekin jarraituko dugu, baina oraingoan Berriozarretik buelta bat ematen. Perfecto. Bale, Asier, orain ekarri gaituzu leku batera, ez nuela ezagutzen Berriozarretik, non gaude? Hau da Berriozarko Aldezarra, badago Mendi Magalean, eta hori, historikoki bada Berriozarko lekurik zaharrena, eta nire iritziz politena betare. Bale, gero sakondukuzu gehiago pixka zen den lekunek duen historia. Orain jarraituko dugu pixkat Berriozarreko gazten inguruko galdeketa horrekin, eta orain gai ez aldatuko dugu pixka bat, aisialdia eta astialdiaren inguruko galdera batzuk etortzen dira. Berriozarreko gazteak orokorrean nola ematen duzu denbora librea? Bereziki tabernetan, kuadriak bertan elkartzen gara. Gero udaran nola ez igerilekoan elkartzen gara, bertan badago baita ere taberna eta gauzak errazte ditu. Gero baita ere, Berriozarren badaude lau peña, Zuloalai, La Barga, Los Cubas eta San Cristobal, eta bertako bazkidak badira gazte asko. Orduan bertan ere egiten ditugu denbora pasak, jartzen dugu telebista, badago baita ere edateko eta jateko eskaintza, eta bertan ere elkartzen gara. Eta horretaz gain, ze bertze aukera ditugu herrian? Badago gaztegunearen espazioa, bertan juten diala gaztetxoenak. Gero gaztetxean baita ere irekitzen da, irekiko dugu
baita ere kuadriak bertan egoteko, ze adibidez neguan eta nola hotza egiten dunez, eta gaztetxoenek kalean daudenez, bertan espazio bat izateko, bero egoteko. Eta horrelako espazioak daude baita ere kirol eremuak, hemen futbol zelaien ondoan, baita ere plaza asko. Ze kirola egital dira Berriozarren, adibidez? Futbola egiten da, badago futbol talde zehatz bat, futbola lantzen duen taldea. Gaina, bai emakume, bai gizonetan, ez? Bai emakume, bai gizonak, bai. Eta gero baita ere badago beste klub bat lotzen dituena eta elkartzen dituena hainbat kirol. Vale. Gero adibidez, ekintza fisikoak egiteko, Berriozaretik mendira joateko adibidez, aukerak ere badira? Bai, mendia badugu hemen. Gure ondoan dago mendia, badago bizikletaz joateko aukera, oinez joateko aukera, paseotxo bat emateko aukera, eta guraldi onarekin tradizio bat da, ohitura bat. Eta Berriozarren elkartzeko ze ohiturak dituzue? Kuadriak elkartzen gara, hori bereziki tabernetan, eta udaran igerilekoan eta plazetan. Baita ere badago basoa parkea, basoa ibilbidea, badela belardi oso handi bat, Berriozarko udalaren eta eskola musikaren ondoan. Eta udaran baita ere denbora asko pasatzen dugu hor bertan. Baina batez ere hori tabernetan eta kuadrien artean eta peinetan. Eta besta egiterako orduan, bai zuk zure kuadrian, bai orokorrean ere, ze ohiturak daude? Adibidez, Berriozarreko besta batzuetan, ze ohitura izaten dira, nolakoak izaten dira? Eskaintza handia dago egia esan. Parte hartzen dugu bai gaztetxeak, bai udala, bai peinak, bai tabernak eta orduan ateratzen dute haien egitaragua. Eta eskaintza handia dago, bereziki badaude kontzertua, logikamente, badaude bazkari popularra, gazte bazkariak. Gero ostegunen igotzen gara hemen Aldezarrera, badela egun ospetsu bat, hemen Berriozartarren artean. Nola ditzen da? Aldezarreko eguna. Vale. Eta eskaintza handia dago, bai adin txikia dutenentzako, bai gaztentzako, bai helduentzako. Eta adibidez, Aldezarreko egun horretan, hemen zer egiten da zai, bazkariren bat, edo... Goizean badaude etortzen dira dantza taldeak, badago tradizio bat badirela maiordomoak. Hor bertan dantza egiten dute ezkondu ez diren gazteen artean, bikote. Eta gero, badago bazkaria, txokolatada, eta gauean parranda, hemen bertan atzean dugun plaza batean. Eta botxa finala. Oberena. Bai. Eta orain pixkat harremanei dagokionez, nola sortzen dira harremanak bertako gazten artean, nola ematen dira? Bai, bereziki festa giroan. Festa giroan elkartzen gara kuadria guztiak, gure artean nola ez harremantzen gara. Gero baita ere tabernetan edo herriko beste txoko batzuetan baita ere nola badiren elkartzeko puntuak bertan juten gara kuadria askok eta gure artean baita ere bertan harremantzen gara. Orduan ambiente polita sortzen da eta pozik. Eta geografikoki Iruñerriko bertze puntutako ze gazteekin izaten duzu harremana ere bai? Hemen Berriozarren? Bai, hemen Berriozarreko gazteko orokorrean. Eraten bada? Bai. Batez ere ondoan dauden herri eta auzoekin. Batez ere Berriozuzo eta Berrioplano eta hor dauden herri askoko gazteak honat etortzen dira ikastera orduan. Azkenean hemen egitute kuadria, gure kuadria eta badaude adibidez Aldabako jendea, Berrioplanoko jendea, Berriozuzoko jendea. Orduan batez ere ondoan dauden herriekin eta auzoekin, Antxoain, Lorotxapea, hemen gertu dauden herri eta auzoekin bai. Asier, zein erango zenuke dela Berriozarreko gazte batek duen kezka? Momentu honetan nik uste
argi eta garbi esango nuke batez ere lana eta etxe bizitza izatea. Lan duin bat, nola ez lan prekario bat, ze azken aldian denok ezagutzen dugu lana eta prekaritatea oso lotuta daudela. Eta gero hemen bizitzeko aukera, alokatzeko, alokario bat izateko hemen aukera oso gutxi daude. Ja erosi behar ditugu hemen pisuak eta oraindik egoera honen ondorez ez daukagu gazte gehienok ez ditugu hainbeste aukerarik. Orduan batez ere lana eta hemen Berriozarren bizitzeko eskubide hori, ez? Eta zailtasunak ikusten dituzu badaudela zentzu honetan, gazten aldetik? Bai, ze hori. Azkenean pandemiak eragin handia izan du, bai lan arloan, bai osasun mentalaren arloan, eta lan mundua ez dago hain ondo, horrek eramaten du osasun mental ez egoki bat izatea, gainera kriminalizatu gaituzte beste sektore batzuengandik. Orduan, hainbat arazo daude, eta lanean, etxe bizitzan, beste arlo batzuetan eragin negatiba du. Eta orain aldarrikapen aldetik, Berriozarreko gazteek, edo gazteek orokorrean ere ze kezka dituztera ikusten duzu? Aipatu ditugunak, batez ere hemen bizitzeko aukera duinak, eta hemen lan egiteko baina generalean lan duin bat izateko eskubidea, batez ere. Eta gero, osasun mentalen inguruan, osasun mental egoki bat izatea, aisialdirako denbora izatea, erlazionatzeko denbora izatea, horrelako gauzak. Eta orain, gaiaz pixka bat aldatzen, herrian bertan zentratuz. Herriko txoko edo tokirik politenak ikusi beharrekoak zentzuk direla errango zenuke? Batetik hemen gauden Alde Zaharrean, badelako Berriozarko ohitura gehien duen zonaldean, nire ustez. Gainera, Iruñerri osoa hemendik ikus daiteke, mendiaren magalean dagoenez, emate ditu aukerak urbe osoa ikusteko. Eta gero, Euskal Herria plaza eta udalaren txoko horiek, ze azkenan oso txoko berria da. Obrak egin ziren duela 10 bat urte, eta txoko polita eta ederra geratu da. Orduan ikuste, Alde Zaharra, Euskal Herria plaza eta zonalde horiek bisitatzeko nahiko politak. Tabernaren bat zehazki gustatzen zaizuna ere zerbait hartzeko? Ni nire gurasoak badute taberna bat, orduan nola ez publizitatea sartuko baina bai. Osa, herria taberna bada nire gurasoen taberna, orduan nola ez gomendatzen dut, baina baita ere badaude taberna asko, oso politak. Adibidez, Kemas da, o Dreams bada beste taberna bat, baina orain itxi dute eta beste lokal berri bat erosi dute, orduan badaude aldaketetan. Eta horrelako txokoak bai. Noska, aprobetxatu harri horrelako erak egiteko publizitatea. Eta, hombre, karo. Eta baitaren nola ez mendia baitare txoko ederra. Herriko urtean zehar dituzuen egun seinalatuak zeintzuk dira? Batetik, justo hemendik hilabete batera badugu Berriozarren eguna, maiatzako 28an aurten. Gero Berriozarko jaiak hasten diala abuztuko asteazkenean. Eta San Esteban eguna abenduak 26an. Horiek dira egun seinalatuak. Asier, galdera berezi bat. Berriozarreko herria hobeki ezagutzeko eta maitatzeko baita ere bai. Jakingo zenuke zerbait kontatzen, elkarrizketa ikusten duenari? Hau da, erantzun honen bitartez erratu dena. Bira ze herri xarmanta, ze historio xarmanta duen? Adibidez, Alde Zaharren eta Berriozarren inguruko historia, azkenan Berriozar duela urte asko bazen
hemen mendian dagoen zonalde hau. Eta gero, konstrukzioaren gorakadaren ondorioz, edifikatu zen behan dagoen zati osoa, eta orduan Andaluziatik eta Extremaduratik etorri zian jende asko, populazioa igo zen, eta nik uste hau dela Berriozarko xarma ez, azkenan bada langile auzo bat, eta gure arteko batasuna oso handia da, orduan nik uste hau dela, ez dakit, identifikatzen gaituen klabea edo. Bertzerritik heldu den gazte bateri, ze plan eskainiko zineke Berriozarren egiteko? Ez dakit, adibidez, goizean mendian bueltatxo bat ematea, ze goian badaukagu prisioa, frankismoaren garaian zegoen prisioa, orain utxik dago, abandonatik dago, baina bisitatzeko nahiko txoko polita da. Gero herrian nire tabernan bazkaltzea, nola ez? Eta txaldean hainbat tabernetatik egotea, ze batzutan ateatzen dugu txarangarekin, herriko txarangarekin, gaztetxeko karroarekin jartzen dugu musika eta joaten gara tabernaz taberna, orduan hori txaldean. Eta gauean afari hon bat, hartu bokata pare bat, onera igo eta Iruñerriko bistak ikusi, eta gauean bate nahi duena parranda edo lo egitea jun. Ez da plan txarra? Ez da, bat ere. Asier, mila esker haunitz tarte hau guretzat eskaintzagatik, eta Berriozarren inguruan informazio gehiago emateagatik, informazio interesgarri hau, eta ikusiko dugu, egun ematean plan hori egiteko. Bai, gonbidatuak zaudete guztiz, eta eskerrik asko zuei. Mila esker, ongi bili. Ongi bili. Berdin. Kaixo, Adriana, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Zu Marularen sortzaileetako bat zara, ez? Beraz, konta eguzu pixka bat, zer da Marula? Marula nire pisukidaren eta nire artean sortutako belarritakoen marka bezala bat da. Bioi beti belarritakoak asko gustatu zaizkigu, baina gure artean hitz egiteko eta horrela, baina egun batean joten ginen Bilbotik bueltatxo bat ematen eta harri bitxien denda bat ikusi genuen eta sartu ginen. Eta harri horiek ikusi genituen eta esan genuen, agian zer egin dezakegu honekin. Eta hori, belarritakoak egiten hasi ginen, eta gure artean hasiera batean ze iritzi zeukaten gure lagunak eta horrela galdetzen genuen, baina hori ikusi genuen aurrera jarraitu algenuela eta horrela hasi zen. Eta nola bururatu zitzaizuen Marula izena? Hori pixkat liosoa da, ze, gu ez genuen gure izena jarri nahi, gu izen bat hartzeko aukera ikusi genuen eta hori pentsatzen hasi ginen, eta hitz jokoak bilatzen genituen, euskeraz, inglesez, gazteleraz, berdin zen, eta ni Italiatik etorri behar nintzen, eta orduan italieraz bilatzen nituen izen guztiak. Eta herrien izenak begiratzen dituen, eta horrela. Eta batean, burura etorri zitzaidan Manarolaren herriaren izena, gustoko izan nuela eta horrela, ze koloredun herriak ziren, eta energia hori transmititzen zuten. Eta, ez genuen herriaren izena berez jarri nahi. Zer gehiago egin nahi genuen. Eta, nire laguna aldaketak egiten hasi zen, eta orduan, Marula izena atera zen. Baina hori da, oinarrizko ideia. Eta, orain esan duzu, zuen produktuak oso koloretsuak direla, ez nola deskribatuko zenituzke saltzen dituzuen produktuak? Eski kortatu egin da. Esan duzula, zuen produktuak oso koloretsuak direla, ezta?
Nola deskribatuko zenituzke produktu horiek? Ba, ez dakit, osea, eske egia esan, nire laguna beti esaten du, pues, gizartean egoera latzak egon ondoren, pues hori, ez dakit, arropan eta horrela jendeak beti koloreak nahi dituela. Eta hori zen hasiera batean ideia, osea, guk hartu genituen, pues hori, gustoko genuen kolore bat eta pues ez dakit, begiratzen genituen harriak, ze kombinazio egin genuen, ze asko gustatzen zaizkigu, pues hori, elkarren artean agian berdinak ez diren koloreak, pues more bat eta hori bat eta gotza horiek, eta pues hori pixkat ez konbentzionalak, ez dakit, horrela deskribatuko nituak. Eta gogorra iruditu zaizue horrelako zerbait aurrera ateratzea? Ez, baina hobi bat bezala delako, osea, niretzat ez da, ez dakit, osea, ez da proiektu bat, ez da lan bat, osea, ez da hori da, niretzat, pues, hobi bat bezala, pues, jendeak badu bezakit, margotzen du, pues, nik egiten ditut belarritakoak, eta gero argazkiak ateratzen ditut, eta nire laguni argazkiak ateratzen diet, ze, pues, pila bat gustatzen zait, haiek nire belarritakoak eramatea, baina hori, osea, ez dago gogorra, ze ez ditugu metak jartzen, da, pues, ea nora ailegatzen den, eta listo. Eta orain argazkien aipatzen duzula, zuen sare sozialak, bueno, gutxienez Instagram asko zaintzen duzue, ez, nolabait ematen duzuen irudia. Uste duzu hori dela, ba, zuen arrakastaren arrazoietako bat? Ba, ez dakit, osea, nik uste baietz, baina hor delako batez ere, osea, hor erakusten ditugulako belarritakoak, eta pues, uraineko pues, hori, publikoa daukagulako, eta pues, batez ere jende ezaguna, eta galtzen digun jendea, pues, hori lagunen lagunak, eta horrela nola harreman gaitezke pues, beste ez dakit, erosleekin. Eta batez ere, pues, hori, Instagram oso sare sozial, pues, hori, izan daitekela mierda bat, baina ondo erabiltzen baduzu eta ideia jasotzeko eta zure gauzak erakusteko eta ez dakit, pues, inspirazio gisa, pues, ondo dago eta bai, guri egia esan, osea, hori da gehien lagundu gaituena. Así que bai. Eta etorkizun hurbil bati begira, helbururen bat daukazu edo, bueno, orain aipatuzu ez dituzuela nolabait meta jartzen ez, beraz, hobi bezala jarraituko du edo nola? Hori, eskiz dakigu, klaro, guk hau pixukien artean egiten dugu, bi pixukien artean, eta ja hori azken urtea da, azken hilabeteak dira pixukide bezala, orduan, a ber, seguruena da honekin jarraitzea berdin du, ez baldin bagaude elkarrekin, ja ikusiko dugu nola egin, baina ez dakigu, osea, hasiera batean uda pasatzeko gogotz gaude eta pues, gauza berriak erakusteko, baina ez dakit, osea, motivatuta egonda, pues bai, jarraituko dugu, eta oraindik, pues bai, hori da, en un futuro hurbila, bai jarraituko dugula, eta ez dakit, gero ja ez dakit, hori masterrarekin hasiko gara, edo eskera haintxe bertan, ez dakigu zer gertatuko den gure bizitzarekin general batean, orduan ja honekin, pues hori. Baina, bai, berez motivatuta gaude jarraitzeko, así que bai. Eta, bueno, orain bai ja pixka bat amaitzeko, bueno, ikusi dut marulako belarritakoak jarri dituzula, eta eskatu garrin zuen erakusteko, baina, bueno, ja... Eta eskura daukazu beste belarritako edo lepokoren bat, ba, jendea ikus dezan... Bai, a ber, kasualitatez, bai. Naritzen zareten. Hauek dira, pues hori, hasiera batean egin genituenak, badira, como, pues hori, moreak eta horiak, eta pues, hauek asko eskatu dituzte, eta gero eske baditu modelo asko, esan, gero daude, batez ere udarako guri asko gustatzen zaizkigu. Eta koloreak, eta bai, baditugu asko. Baina hori, Instagramean ikusten dira guztiak, así que... Instagramen marula duzu izena, ez da? Jendea bila dezan.
Bai. Marula, hori da. Bi horekin, marola, baina marula. Vale, bueno, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta zorte on marularekin. Eskerrik asko zuei hau pues egiteko eta hori, mila esker gure proiektuan fijatzeagatik. Zuri, agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.